Egunon, eta ongi etorriak berriz ere zozoak beleari podcastera. Ez dut pentsau frikadarik sarderarako, así que saiatu nazeiten normal. Ondo atera zait. Kaixo, bai. Kaixo, bai. Zure bai, hemen egiten dezu lan. Bai, bitu hemen nago. Gaur, pertsona batek esan ditean ni egun nintzen hemen. Bai. Urrengo onbidatu bat. Bai, noski. Orain asaltzeko publikoan. Bai. Bueno, berriro ere, podcast honetan, kristoneko gai ilun eta turbioak tratatu behar ditugu gure podcastean, gure platoa morea da, more oso iluna. Mamu itxuradun kikarak ditugu, kaldero beltz bat daukagu gaur dauela pixka bat aberiauta igual. Berdina. Ez dago, bai, gaur ez dago kearik. Taigerekoa da, asko aguantau da, egia esan. Bai. Eta bueno, eta gauza terrorifikoen artean eta ameiz gaiztuen artean eta mamuen artean ekarri gau kristoneko fantasma bat. Ez bai dau mundu honetan gauza fantasma horik bilbotar bat baino. Zar dadila, ez gaurko gonbidatu atxalo, bero bat, Ane Lindaneren zar! Kaixo! Badakizue liburu bat idatzi hola, hauza nire liburua, hasta la potxola metenei, hementxe dekogu, eta salgai dekozue zuen hiri buruetako eta herrietako liburutegi guztietan, eta bai zorrotzeko webgunetik salgai dekozue. Eta hau esan da, ze txiste ona, bilbotar bat fantasma ez dakitzar, hori txiste hori nerea esan. Nik esan diot, naneli, eta ze ondo hemen, kafesnetxoa deko dela. Bueno, gu ongi, bai, eskerrik asko aldetik. Sartu zera, nik uste dut zure pentsamentu izan da. Agian ezakat denborik promo egiteko, así que... Egingo dut ja? Egingo dut ja, karrerillan. Buruz dakit nire diskurtsoa. Ez diate ordaintzen, beraz, nik behintza saiatuko naz liburua saltzen. Bai, osoki. Normalean badauko barazo hau non hitz egiten gau gonbidatuaren gainetik, baina gonbidatuak gure gainetik hitz egiten daben lehenengo aldixera. Gaur borroka egongo dela. Gaur egoen borroka egongo da. No. Borroka eguna da. Ba, zeuen artien izango da, ni jaitxin bienaz, oso kantzautan hau. Gaur jandot kristoneko hamburguesoi vegano bat. Eta ez dakit zezaukon, baina kristoneko karga daukat barroan. Bueno, Ane, badakitzun bezala. Podcast honetan hitz egiten gau, beldur baten inguruan, eta beldur hau guztiz soriz eta sortez antolatuta dago. Baina zeuk eskatu zenidan mesedes gai bat bereziki, así que zeurekin justo trampa egin dugu. Eta Ane Lindane ikusten dezuten tokian, pertsona oso friki bat da, oroar. Generalean esango nuke. Baina gaurko gaiaren bereziki frikia da, así que dilazio gabe aterako dut hemen kalderotik. Hau, oiko da baina kutra. Beira! Kea hasia botatzen, oin bai? Orain. Ondikana. Oin bai. Animo pixka bat biezaben. Bai. Eta gaur, beldurra zeren inguruan? Paranormalaren inguruan. Mundu honetatik eta normaltasunetik dagoenaren inguruan. Eta badakit, kriston gauza pila dukotzula honen inguruan esateko, baina hau esan baino lehen, benetan gure funtsa dena egin behar dugu, eta da, gaztei galdetu ea ze pentsatu duten, da bakitzun fandaz ni, Gasteizeko kampusera, galdezera gaztiei ea zeiritzi daukaten gauza paranormalen inguruan. Sartu bideoa. Sinisten dezu gauza paranormaletan? Pues, ez dut uste. Ez. Bai. Bueno, gauza batzuetan bai, eta beste batzuetan ez. Mamuak? Ez dakiz zer erantzun, eske... Eriotzaren ondorengo bizitza? Ez dakit. Teoria konspiranoikoak? Ez. Horiek bai. Noski! Hori bai! Claro! Vale. Esaidazu bat, txoriak robotak dira. Bai. Euneko egun. Bereziki palomak. Guztiak. Paloma San Basilio, adibidez. Bai. Eske gaztia zara ez dozu arrepatu. Zeuk sinisten dozu teoria frikien batean? Untze horrela ez dakit. Piramideen eraikuntza. Ez. Alienígenak. Bai. Noski. Osea, guztien jat konbikzio asko kinezatuz, no, mamuak ez daz, oin bai, alienígenak alde guztietan. Bai. Bale, eta beldurrak ez daukatzu, bakarrik kuriosidadea. Bakarrik piramideak egin dituzte, ez dakit zergatik. Euki behar dut beldurra. Alienígenan. Nork dio beldurra arkitekturari? Nau keskatzen. Osea, baldin badau, pues me parece estupendo, baina ez dakit ez da keskatzen hauen osa. Igual, energietan eta hori dena bai. Tarotismo, horoskopo, piedras.
Bai, piedraz bai. Bale, horoskopo ez, baina piedraz bai. Bai. Eta zein da zure irizpidea erabakitzeko noiz sinetxi eta noiz ez? Qué pregunta. Joder. Pues no, ziur, ez dut inoiz gelditu hoi pentsatzea. Beira, badaukotu zerbait egiteko, ja. Horoskopoan bestazu sinistan. Guztiz arrazionalista sutsu bat aurkitu dugu letraen fakultatean. Ez da ere. Baina, bueno, alderri horretan ez. Esango zenuke horrelako gauzetan sinistea dela modu bat igual errealitatetik eskapatzeko? Bai, esan detik. Badugu beharra errealitatetik eskapatzeko? Bai. Nik ere bai. Osea, hori egin da historia guztian zehar, eta, osea, funtzionatu du orain arte eta jarraituko du funtzionatzen. Esan duzu horoskopoa eset, zein zare? Virgo. Baina ez duzu sinistan. Ez. Vale. Inoiz bizi dezu esperientzia paranormalen bat, mamu bat ikusia. Nik ez, baina nire naia bat, bai, nire nahiak bai. Gauden lagun batzuen etxe batean eta ikusi zuen bere amona. Ez nire nahiaren amona, lagunaren amona, pues, sofan eseria. Eta hori paranormala zen, pues hila zegoelako, imaginatzen. Bai, hilde zegoen orain dela gutxinez 40 urte. Bestela amona bat ikustea, ez da bat ere paranormal. Esango zenuke beldurra diogula generalean ulertzen ez dugunari? Bai. Paranormalari? Bai. Eta beldur hau esango zenuke sendatzen dela informazioaren bidez? Bai. Uste dut beti egon behar dela atzean hausnarketa bat eta esaten zergatik sinisten dudan honetan. Eta ez sinitsi porque sí. Eta informatu egiten zara beldurra ematen dizunaren inguruan edo bakarrik baztertu ire dozu? Baztertu. Uste dut dela gehiengoko joera, así que lasai egon. Mila esker partetzeagatik. Hori izan da bideoa. Así que oin, esan! Zein da zeure iragana paranormalkeriekin? Ba begira, nik betian ikusteko izan dodaz movida paranormalak baino pilo bat. Eta badakit justo kontrakoa dela emoten duela, zenik beti, eta asko lantzen dut, eta horrela da, nire fazeta oso eseptikoa, oso zientifikoa, eta barreta magufokerien kontrakoa erabat, eta magufokerien kontrako militantzia irmoa daukat, eta guzti hori, eta noski baietz, halakoa naiz, baina guzti hau badator, halako interes handia izan duarako beti gai hauengan. Eta interesan izan dut, eta asko irakurri eta txorrada asko ikusi izan ditut, eta azkenean konturatu naiz dana gezurra dela, baina gezur oso divertigarria da. Claro, espektakulo bat da. Karo, oso gezur divertigarria da. Hala ere, halako gezur magikoak bezalaxe, gezur guzti hauek arriskutsuak izan daitezke, azkenean pentsamendu magiko oro da ideia eta pentsamendu kontserbadoreak transmititzeko modu bat. Hori da pentsamendu magikoa beti, ez? Magufokeri oro, erlijio oro eta pentsamendu magiko oro direz ideia kontserbadoreak transmititzeko bide bat, ez? Baina kontu handiz balin bazabiz eta pentsamendu kritiko handia balin badaukazu, bere alderdi divertigarria ikustezakezu eta ni horretan buru belarri nabil betidanik, porque es que fantasmak oso divertigarriak dira. Betidanik, niri asko gustatzen zait txorrada guzti hau. Eta batez ere espiritismoarena eta mierda guzti hauek, osea, me puto flipan. Bai, esan dezu gezurra, eta gezurra izan daiteke gauza, bere baita, baina afera ez detuzte gezurra izango denik ze diru asko mugitzen du. Hombre, claro. Hola, lehenengo pentsatzen dutena beti da, el vidente telebistan dagona hor, un Sandro, un Walter Mercado. Sandro apaga la coca, primera Walter aviso. Mercado da Latina de Amerikako medium espiritista horoskopistarik famatuena, gure Esperanza Grazia. Baina mugiru saben kristoneko audiencia, porque zen gizon bat polioperauta en un drag feroz, Mario Acarizo, Sandro Daien bezala, eta ateratzen kristoneko kapa batzuek. Ez que, hartzen baduzu espektakulo bat bezala, entretenik da, nik hori txota dibidez horoskopoakien. Nik hitz egiten dut horoskopoan inguruan Pokemon izango balitz bezala. Ez que horoskopo nik irakurtzen dute. Porque es que beti ongi dago. Beti esaten dit, entzun nahi detena. Horretaz doi, maitia. Bai, Horretaz de claro. comerte la tostada. Baina, tal kaso hartzen zaidala, porque batzutan bai esaten dut. Ez que oso tauroa naiz. Benetan, sinisten dut oso tauro naizela. Ostia, galera bat, zuko dakizu zein dan zure dol taldea? Bai.
Eta zuk, Daniel? Nik ez. Eta badakizu zein den zure zodiakoaren ikurra? Bai, esan dira zu behin baino. Kurioso dago, ez? Gutariko askok badakigu zein den gure zodiakoaren ikurra, baina ez ordea gure odoltalea. Eta gure odoltalea zein den jakiteak bizitza salba gaitezke, baina ordea zodiakoaren signoa txorrada hutsa bat da, ez? Uste dut nalzela B positibo, baina super al azar nabizaten. Zarik uste eta asmatu ez du loreitxe. Ez, no, osea, bat esango banu hori izango zen, baina ez dakit. Nenaz A positibo. Ni ere bai. Bai. Saria kompatibilak. Uste dela oikona. Ez que zugaz hitzein izan doan, esan dut, esta tia es mítica A positibo. Bai, claramente. Ez, baina, vale, hori agian ez dezu pentsatu, baina Tauro naizela fijo baietz. Ez. Egia esan baina ordea positibo, bai, ikusi ditut horre izkeran, eta bai, jarreran, eta bai. Ez RH negatibo ezakat barkatu Euskal Herria. Ni horoskopoaren asuntua... Parkatu, gauza sabinistak ere, nahiko magufoak dira, izan ere. Bueno, Aranismoa eta magufokeri utxa da ere, bai. Baina zera RH esan zu. RH negatiboa? RH Beti esaten dalako Euskaldunak edo Euskal Herritarrak hor definitu nahi ezu moduan, ze Sabino Aranak asmatu zuen, orduan definitu nahi ezu moduan. Xenofobo utxa. Hori da, RH negatibo. Supremacista utxa. Badirudi daudela, ikerketa batzuk, en fin, esaten dutena, geografikoki Euskal Herrian dagon kokatuta lurralde horretan, RH negatiboa dela superaltua. Orduan, Euskalduna zea, osea, zure jenken Euskalduna da, RH negatiboa da gazulako. Bai, orduan, Iñaki Williams ez da Euskal Herritarra, ez da? Iñaki Williams ez da Euskal Herritarra da? Ez, aberrasunta da bai, badagoela oroar joera handiagoa odoltale mota bat egotearena, baita ere itxura zehatz bat izatearena, ez, baina hori. Horrek ez zaitu Euskaldun egiten. Hau da, adibidez, ez zuten esaten... Abaskal Euskal Herritarra da, akaso? Ez zuten naziek esaten Euskal Herrian zegoela hainbat como propiedade osoa. Eta zer da magufoagoa nazi bat baino? Ai, lo tenemos. Eta hori izan ikasieran esaten nuen hori, ez? Azkenean magufokeri oro dala balore kontserbadoreak transmititzeko bide bat. Osea, berez oinarri zientifiko bat dago, baina, bueno, inork ez du sinesterretan eta hor xenofobia izugarria dago. Baina, horoskoparekin lotuta, aurrekoan irakurri nun... Horoskoparekin, bai, baduela oinarri zientifiko ikaragarria, ez? Txio bat irakurri nun, iaia, kentzan dut Twitterra nire mobiletik, Baina, orain atera da, bueno, eski hau oso berando aterako da, baina, bueno, zientifika bat, edo divulgadore zientifiko bat, juntzan, nire programa gustokoena, La Resistencia, nola es, que me encanta criticar La Resistencia. Bere programa gustokoena da, Cuarto Milenio. Ez. Eta inolas ere, ez da. Gorroto dute. Ni Resistentziare bai, osea, zan kriston ironiarekin, eta tipa atratz, osea, da divulgadore zientifikoa, eta kritikatu zuen. Hori eta ikusiot bai. Horoskopoa kritikatu zuen, bai, eta berarekin, erabat buru belarri nago, atope beragaz, noski baiet, atope. Eta de repente, en los citados, porque Twitter irakurri behar da ongi, sakonki, los citados, los retweets, los comentarios, hori guztia. Neri esango idazu. Bai, me encanta. Ez dauko denbora. Los citados me encantan. Eta tipa batek, jarri zuen. Tipa honek, gainera hola, tipa honek ez du ulertzen, emakumentzako horoskopa dela erlijio berria, eta gu sinestea honetan urruntzen gaitula maskulinitatetik. Osea, olako argudio bat eta nik. Bai, eski, karo, honek bebai, honek helarazten duen mesua da, bueno, lehen esan duan bezala, azkenean pentsamendu magiko oro, eta hori da ere bai astrologia eta txorra guzti hauek direz pentsamendu magikoak, direz balore kontserbadoreak transmititzeko modu bat, eta azkenean guzti hau oinarritzen da bioesenzialismo ikaragarri handi batean, ez? Oso, azkenean argudio hori bioesenzialismo handi batean oinarritzen da bai, ez? Emakumeo magia gustako, magia, cuidado, la tiara de Bilbao, pero habla en euskera. Emakumeak magia gustako dugu, zere Aintzinako Egiptotik magia dugu gustu. Ez, sensibleagoak gara, eta guri magia gustatzen zaigu, baina ez parkatu, osea, ez, hau, bioesenzialismo handi batean oinarrituta dago, eta gainera, gero, polemika guzti honetan gauza gehiago irakurri ahal izan ditugu, eta batek esaten zuen, bai, bueno, beti kritikatzen dugu, errollo zientifiko hegoaldeko eta europarra ez den gauza oro, eta hori oso arrazista da, ez? Eta bapaten esatu duzu, osea, parkatu, hegoaldekoak, txuriak,
Eta gizonak ez diren guzti horiek orduan beti egon behar dira intuitibotasunean eta mierda magiko guzti horietan, hori bai da arrazista izatea. Hombre, es que mendebaldian dau magia alde guztietan. Hombre, noski baiatzea hostia daba katolizismoa. Katolizismoa da magufokeriarik handiena. Hori da. Ez que nik hemen dakat, nire kezka nagusia dala. Zer gertatzen zaio Euskal Herriari sorginekin? Ni sorginak gorroto ditu, niena sorginen biloba, niena zebe. Sorginak ez ziren sekulare existitu, sorginak ziren magufoak eta sorginak ziren magia, eta magia ziren enean ere kontserbadoreak ziren. Nik barkatu baina naz sorginekin bat ere identifikatuta sentitzen. Eta hau izan da, sare sozialetan aterako dugun klipa. Mesedez, feminista naiz eta 21. mendeko emakume feminista eta Euskal Herritarran naiz. Eta zein zen zure amonaren ogibidea? Nera mama zan, etxeko Andrea, eta nera mama zan ultrakatolikoa. Zoritxarrez. Baina Euskal Herriak izan du gaitasuna disfratzatzeko borroka bat, porque, claro, irakurketa egiten dugunean, adibidez, Zugarra Murdin aldean zigertatu zen, itzaiten egera emakume batzuk euskaldunak zirenak, eta beste gizon batzuk, eta ziur aski haiek eraman zituztenean, inkisizioa inposatzeko Logroñora, eta bertan egiteko zelako torturak, eta zelako zigorra, ziur aski izango zen euskaldunak zirelako, eta beste ohiturak zituztelako gainontzeko, privilegiotik begiratuta, oinarrizko kultura bat. Eta orduan, Euskal Herriak izan du gaitasuna historia hori ezabatzeko eta hitz egiteko sorginen inguruan. Eta nik flipatzen dut, Euskal Herrian sorginak egotea divertigarria da, ongi, relatu bat, kultura bat, sortzeko, bale, ados. Baina ez ezagotu diskurtso politikoa, mesez. Hemen historia bat egon da, ez mazorrotu sorginen historiarekin, mesez. Nik ezin dut sorginen historiari buruz hitzain, edo garai horietako historiari buruz hitzain, ez daukate inolako ezagutzarik. Eta askotan hitz egiten dugu oso hori buruz oso gainetik, eta oso ezagite rollo oso romantikotik jota, orduen ni honi buruz ez dut hitz egingo. Ni puta idea daukadalako. Horrexegatik esate dut askotan, nien zela sorginen biloba ez ezebez, nina 21. mendeko emakume feminista eta Euskal Herritarra. Orduen, movida guzti horiek, oindala ez dakitzen baten mundaka urte gertatutakoak, baina gurekin hainbeste zerikusirik ez daukate. Gurekin zerikusi estuagoa daukate, ez dakite, oindala gitxira arte gertatutako torturak, ez? Euskal Herritarroi pairatzen genituen tortura guzti horiek. Orduan, nik uste beste gauza hauek interesgarriak izan daitekela, baina beti, ez dakite, ikuspegi oso historiko batetik analizatzen malima ditugu, eta nik ez dut uste, ez dakite, igual bai, batea esatea zu, ni historia tzailea naiz, eta ez dakitzarta ez dakin hor. Baina askotan horretan eror gaitezke nahi gabe, alako gehiagizko erromantizazio baten, eta ezin dugu analizatu gaur egun dekogun kultura hortik jota, porque eske baina ezaki zerratik Euskal Herrian dago mania bat dena bihurtzeko magia euskaraekin adibidez. Folklorea. Aurrekoan atera Oiana, pero hori Oiana ez. Gaizki esan dezuri zena barkatu, ez aserretu nerekin, baina euskaraz da altxorra bat, noski ez ez? Eske, mesez, euskara hizkuntza bat da. Ikusiet bideo hori eta zea dos nagoen. La del coño, orain ez zaita ateratzen berizena, barkatu mesez. Bai, baina maite zaitxugu hemendik. Bai, pilo bat. En mi coño y en mi moño mando yo, y solamente yo. Hori, euskara altxorra bat dela. Ez ez, euskara hizkuntza bat itzain behar da, eta mantendu behar da, eta borrokatu behar da. Esaten zuen euskara altxor bat zela, eta beraz altxorra zen neinean, museo baten egon martxala gordeta, Fraga Iribarnek. Fragak esaten zuen hori. Fragak esaten zuen euskara, zala, movida oso zahar bat, altxor zahar bat, eta altxor zahar bat zen nenean, museo baten horretagon bar zala, baina horregon ez zaukala inolako beharrik edo izakerarik, ez? Eta hori da, euskara altxor bat dela esaten duzuna, hori esaten ari zara, ez? Euskara, errealitate bat da, eta karo, eske altxorrak uki ezinak dira. Hori, eta gorde behar dituzu. Hori da, zure amaren kuberteria bitxi hori bezalakoa, ez ezin duzu beti erabiltzen bali moduzu zikindu ingo da. Ez, ama, kuberteria zikintzeko dago, Eta hizkuntzak horretarako dauz be bai, ez? Hizkuntzak ez dira saltxorrak. Hizkuntzak dira gauza bat, akojonanteak, baino erabili beharrekoak. Eta, nik uste dut hori, askotan erortzen garela gehiagizko romantizazio, gehiagizko magufokeri horretan,
Eta eske benetan, eske a la muerte, a la magia, benetan. Bueno, fan gara pixka bat como a la cumbre de las Naciones Unidas. Eta igual, ez ditugu como egoera soziopolitiko guztia jorratu behar programa berdinean, ez baititugulako konpontzeko denborarik, ni nahi dut mamuen inguruan hitz egin. Mamua! Tope mamuen! Ni etorri naz, mamuen inguruan hitz egitera, zu katua dakatzu. Hori da, katu beltza gainera osoki. Orduan, nahi jakin, jolastu dezute inoiz Ouija, irabazi dezute, nola jolasten da, kriston bedu juego dinero atrás. La Ouija. Ba, beira. Ouija oso interesgarria, ze askotan hitz egiten da, bueno, Iker Jimenez esautzen bali maduzue, berak beti esango. Puta kume bat. Benetan ez da. Iker Jimenez da Arabako tipo bat. Bai, Arabakoa da. Tipo honek eta, bueno, bere kuadrilla guztiak, denak direla kriston fascistak, por cierto, españolistak, gainera. Carmen Porter, inseiken mesedez pixka bat zure Carmen Porter. Bueno, estamos aquí, ¿verdad? Iker, bueno, hemos estado escuchando lo mismo, una psicofonía que es que, bueno... O sea, badakit ez dauela ondo, en plan... Ez da horrela hitz egite, baina bosta sola zain. No, eta badakit ez dauela ondo, como ez daugarri fizikoen inguruan komedia itea. Ba, tia, fascista zare. En plan, barriak bota bitxugu, por lo menos. Ya está, bobatik hartzen. Ba, bueno, kuadrilla guzti honek esaten dau beti, el mal llamado juego de la Ouija. Ez? Asko gustatzen zaie Ouijari esatea el mal llamado juego de la Ouija. Ez? Ouija jolas bat estela, adierazteko modu bat. Baina Ouija jolas bat da, noiztik 1960 urtetik. 1960 urtean Parker hostailuen enpresak hartu zuen eta komertzializatu zuen Ouija. Osea, Ouija berez jolas bat da. Así de claro. Hori baino lehenago, 19. mendearen amaieran eta 20. mendearen hasieran eta hortik hazkunde handia egon zen espiritismoarena, eta beraz Ouijarena ere bai, eta mamarratxada guzti hauen ere bai. Ba, bueno, oso interesgarria izan zen, ze garai horretan, ba, bueno, ezagutza gitxi zeuden ez gauza hauetan, ba, zeuden pertsona intelektual asko, uste zutenak, ba, behar bada hortik egon zitekela bide bat, jo que se, ez? Eta bueno, orduen, Ouija sortu zen, Ouija badirudi badatorrela, arabeek, nola baite, etorkizuna igertzeko zeukaten modu batetik, eta bueno, hortik badirudi badatorrela, ez? Ba, bueno, bertan ezarri zen gaur egun ezagutzen dugun Ouija moduko hori, gero 1960 urtean Parkerrek komertzializatu zuena. Eta garai horretan... Etorri zara estudiauta, eh? Es que guztetan jat mordo bat. Eta garai horietan bai, jaiosi diren gaur egun ezautze ditugun espiritistak, ez? Mediumak eta guzti hauek. Eta hauek eran unos estafadores. Oso interesgarria da, esaten zutela, haiek mediumak ziren enean, kapazitatea zeukatela hildakoekin hitz egiteko, eta haien gorputzaren bitartez, ateratzen zituzten mamuak, ez? Eta honi esaten zioten los ektoplasmas. Eta argazki batzuk, kasu batzuetan, direzenak argazkiak, en plan, trukatutako argazkiak, en plan doble exposición, eta alako metodoak erabiltzen zituzten... Bai, entzinako photoshopa zana. Bai, hori da, eta moten du badagoela pertsona bat en plan transparentea, eta horrela. Eta gero bai, badaz argazki batzuk, oso guapoak, que bestu a un medium, eta dauz egiten aportaciones ektoplasmáticas, orduan, ahotik ataratzen zaizkia alako, ez dakit, movida txuri arraroak, eta izaten da papera, haiek jaten zuten papera, eta gero zeukaten gaitasuna paper hori erregurgitatzeko, eta botatzen zuten papera, eta esaten zuten, eta hemen daukazu mamu bat, ian todo puto babas y papel! Ai, ama! Eta jendeak ordaintzen zuen dirue, baino amatxete, guzten zuen hor dirue. Eta iten zuten goti-goti en la klinika. Goti-goti aiten zuten. Zen azkateo. Zuk inoiz jolastu dozu Charlie? Ez nik jolastu Ouijan, hori bai. Ez que Charlie zen Ouijaren versio como prekarioa, zu jolastu izu inoiz? Ez. Ez dakitzut zedan? Da, gauza bat kristoneko patetikoa, jolastu genezak, bueno, ez gau jolastu behar, baina bi arkatzekin, eiten dozu... Me suena. Bai, hau da, eiten zen klasean, en plan, institutuan, aspertuta zigun ezean, historia klaser dixan, arte dozu tutorial bat, ikusleek jolaztezetan. Artzen dozu folio bat, eta idazten dozu gurutze bat, eta gurutzaren kuadrante bakoitzean, bai, ez, bai. Eta gero, gurutzearen ejeetan jartzen dituzu bi arkatz, eta inbizu galdera bat. Eta zen bizu, Charlie, aprobatukoet azterketia. Eta goiko arkatza mugiru egiten da, bai edo ez haren gana.
Ze guai, ze Eta hori polita. zen, pues, sin más, bai, Sekula espirituak eta sandan ez magia. dut entzun. Ez, Eta nik Ouijarekin gauza bat esan, nik ez dut sinesten Ouijan, baina jolasten baldi baden noizbait, norbaitek ez badu edalontzia mugitzen laserratuko naiz. Claro. Porque jolastu behar da, esperientzia Hombre, guztiarekin, full experience. hori da. Orduan, zuen ardura da, ni jolastean Ouijan norbait mugitzea. Claro, zu izan bizara inosentia. Hori da. Beste bat izan bida mugitzen da. Bezez, nik Ouija jolasten baldi badet, eta ez bada mugitzen edalontzia negarreiko. Nik inoiz ez dut jolastu, eta ez dut jolastu nahi, porque esan dugun bezala, honen potentzia guztia performatiboa da. Claro, Eta ni naiz oso oso sensiblia performance honetara. Ni izutu nahi banauzu izutuko naz. Ni esan inoiz fan etxe mamutu batera, ez dut ikusi inoiz pelikula bat bilurrezkoa, porque izutu inbienaz, eta ez dut gura, orduan Ouijan ez dut jolastu nahi. Ouijan badau fenomeno bat, Ouija funtzionatzeko, mamuak ez dira existitzen, eta ez dazu mamuekin berbetan, eta Spoiler gaur podcastean. Spoiler, dana gezurra zen. Baina gertatzen da fenomeno bat, oso estudiatuta dagoena psikologian barkatu, izena duena ideazion psikomotor, uste dut. Eta zuk jartzen dozu, masterrean atzamarra jartzen dituzte guztiek, ez? Eta batek mugitzen du apurtxu bet, eta beste batek mugitzen du beste apurtxu bet, Eta inork ez dau mugitzen. Eta azkenan guztion artean, entre todos la mataron, ya sola se murió, guztion artean mugitzen dugu masterra, eta joaten da, en plan, toki zehatzetara, la A, la B, ez dakitzar, eta azkenean alako hitz zentzua dituzten hitzak sortze dituzu. Eta hori Orduan da, mente kolmena bat. Apur bat, da txorrada bat. Eta da sugestio handia, zuk ondo esan duzu moduen, eta guzti hori. Eta pasatzen duzu de puta madre, eta ja porroak erretzen baldin mazabiz, are hobeto. Ez hori da, full experience porroak erretzen. Nanik ez dut porroak erretzen, baina bueno, hago lo que puedo. Orduan... Eta inoiz ez da gertatuko igual, bosten artean Ouijara jolastu, eta bostak fan beldurrakin eta inork ez mugiru da dontzea. Bai, baita ere gertatzen da. Askotan ez doi Ouija itzuli indiga. Batzutan gertatzen da Ouijan jolasten duzula eta inork ez dagoela mugitzen. Orden, no funciona. Bueno, mamuak badirudi ez daudela oso. Hombre, zirkuloa ez dezula ongi itxi. Mitiko zirkulo bat egin behar dezula lurrean, kandelekin, porque ni naiz friki, No, desde luego, gauza honeik denbora bezain zaharrak, eta denbora egonda aitzakiak eta kuartadak inventatzeko, mordo. Ni beti esateot, ni hain zinaruan jaio izango banintza, izango nintzen txaman. Porque hori izan hango draga. Eta jendia kojona hoeiten zan, eta errespeta hoeiten zitsuan, nik hori txotezen atokia. Eta baimena, haie bakarri zeukaten baimena drogatzeko, orduan, evidentemente, hemen gauden guztio txamana. Txamana, ni txaman, me pido txaman, ni nahi nuen txaman izan, bai, zua rekolektar, hori da. Bai. Begira, oian txinaroari buruz berbetan egon zarela, iruditzen zaitu oso interesgarria hemen mai gainean jartzeko, hainbatetan, Ama Virginaren agerkizunekin konfunditu izan den fenomeno bat mai gaineratzeko. Eta nik presentziatu izan dudana, izan ere. Ez dakit mendizaleak bazareten, zuak itezetz, Daniel? Mendira joateko Mita. Latxon gordak esan Mendiaren erdiraino, eta gero geitxe. Hasta refugio kaldito bat hartu. Osea, zerotik astea ez, hori, eramaten baliman hau zu mendira, eta hor rautatxo bat izan leike. Vale, bueno, mendira, hemen Euskal Herrian oroar, asko gustatzen zaigu mendira joatea, beraz, oina azaldukoan fenomeno meteorologiko hau askok ezagutuko dute, eta fenomeno hau askotan konfundu egiten zen Ama Virginaren agerkizunekin, ez? Gero konta usura mamana, mesa. Bai, gero kontako nire mamarena, oso polita historia hori. Bueno, hau da, nik presentziatu izan dut, fenomeno honen izena da, el espectro de Brocken, eta azu mendira igotzen zarenean, gertatu behar da, eta ez da oso arraroa gertatzea, mendi gainean zaudenean atzetik eguzkia izatea eta aurrean izatea laino horma bat moduan, ez? Orduan zure itzala proiektatuta ikusten duzu laino horma horren aurrean eta zure itzalaren inguruan ikusten duzu hortzadar moduko bat bezalakoa, alako zerbait. Zerren horrela reflektatzen da eguzkiaren argia hortxe. Orduan, karo, zuk ikusten duzunean, emoten du nolabait Ama Virginaren antza izan como giza irudi bat argiarekin zeruan. Hori da, mandorla mistiko batekin, ez inguruan. Orduan bere garaian, hau askotan konfundu dituen zuten Ama Virginaren irudiarekin. Eta kuriosoa da, ze karo, txamanak zenbatetan ikusiko zituzten alako txorradak en plan, pero que es el espectro de Brocken, por favor, señores, ¿ez? Ama Virginia da.
Ama No, baino Virginia. txamanek ama virgina izan bigarrien, esako zuke mendiko jainkua. Bai, Joder, Mari Domingi. Oi, bai. Marian botoko dama, holako zerbait. Hori da. Bai. Hori torre zait burura. Ba, beira. Ba, bai. Hori movidotea. No esan dezu broken ze? Espektro de Broken. Vale, bueno. Nik ikusi izan dut, Brokenen espektroa. Eta ze sentitzen duzu? Bez, mendia sauz, eta Espektro de Broken, bitu ikuste oso bai. Baina politxa izango da. Bai, oso Hori polita da. da. Orduan deitzen da espektro ez graduazio bat daukolako, baizik eta fantasma bat irudialako. Fantasma baten itxura duelako. Ah, beira. Zure itzala, azken finean. Bai. Eta polita da, eta nik inkluso argazkiak egin izan dizkiot. eta Konto hauski, amamana, konto amamana. Ai, amamarena. Hau kontatatzat nik mundua zuei paranormala ninguna itzaiten Bai. gabanean, Hau da barkatu. oso goza polit bat. Neoin bizi naiz nire amaren ama izan dako etxean. Ez? Eta etxe honek historia dauka, osea, bueno, betianik nire familiaren etxea izan da, Bilboko etxe bat, langile auzo bateko etxe oso xume bat, eta bertan nire amaren amama ere bizi izan. Eta bera zegoen, ohean sartuta hori inbalidoa zen, ez? Izan zuen iktus bat, eta zegoen ohean sartuta, tal. Eta bain nire amamak, hau da, nire amaren amak, hau da, emakume zahar honen alabak, esan zion, bueno, madre, me voy a hacer la compra, erosketak egitera noa, hemen utziko zaitut bakarrik. Ondo geratuko zara hemen bakarrik, zu bakarrik ohean, eta esan zion nire birra mamak. Bai, egon lasait, ja ordu hauetan, kitxo gora bera ama Virginia gertzen zait, eta ni zaintzen nau ama Virginiak. Eta nire amamak egin zuen, nire amak burua galtzen ari da, Eta nire mama san, superkatolikoa, supermeapilasa, baina ere berak esan zuena, ezin daia esan, ezin daia izan. Eta nire amak burua galtzen ari da, ez dakitzer, eta hau egun baten gertatu zen, urrengo gunean gauza bera, esaten zion emakume honak ez, lasai, joan lasai, ama Virginia gertzen dela ja ordu hauetan, eta nire mamak, eta ja 3. o 4. egunean amamak esan zuen, ze hostia ama Virginia, atea ireki zuen, eta pla, ama Virginia. Eta ondo fijatu zen, eta baten esan zuen, itxoin, hau ez da ama Virginia. Eta zan, argi izpi bat sartzen zala leiotik, eta isladatu egiten zen atearen pomoan, eta hormatik mugitzen zen, eta ama Virginiaren itxura zuen argi islada horrek. Eta mamak ikusi zuen, eta esan zion bera Mari, pues es verdad, madre, viene usted a visitarle la Virgen del Pilar. Eta horrela, posposik eratu zen, nire birra mama berakusten zuen, ama Virginia etortzen zitzaiela berari bisita egiten. Behitzan lasaitasuna, ni ama Virginiarekin topo egiten baldin badet, me acojono, pero que te cagas. No, noski baiet. Lehenengo gauza pentsatzen detela da, como, zerbait ez da, Hombre, Virginia izatea ez da inoiz ere gauza ona izaten, Osea, Kriston susto hartuko nuke. Super triste nao, ze denbora kupua betin jakuta, ez doitzein esertaz. Badaki daukotzula kristoneko gidoia prestatzuta. Nik ditut hemen hainbat gauza, eta itzein dut oso harin gauza hoi buruz. Gure bozu itxi aukeratu hobiena, eta esan, baino nigatik ingo bigarren atala. Urrengo denboraldian itzuliko dane kontatzea bere bizitza. Jarriko dizuet neri bizitza honetan grazia handiena egiten didan psikofonia. Venga. Daukat hemen psikofonia bat supergraziosoa dena. Germán de Argumosa, zan, parapsikologo bat, un gezurti ikaragarria. Xaman bat. Eta grabatu izan zuen psikofonia bat, entzungo dugu psikofonia hori, y vamos a escuchar primero a Germán de Argumosa eta gero psikofonia, ¿vale? La siguiente se obtuvo con unos amigos míos el Palacio de Linares. Pues bien, Palacio de Linares. aquí se logró una grabación muy curiosa. Es una voz femenina, joven, muy joven, que dice así también en un tono melódico. Quítame la falda. ¡Quítame la falda! Muy débil, hay que poner mucha atención. Hay que estar al loro. ¡Quítame la falda! Badakizu zer den? Directamente encarna! Grabatu izan zuen, directamente encarna Sánchezen, irratsaioaren, sarreraren parte bat, directamente encarna, y el tío dice, quítame la falda, es lo que dice el fantasma. Menudo puto estafador. Tipo, aberatxil zan. Eh? Tipo, aberatxa zan, famatua zan. Bueno, famatua bai.
aberatsa ez dut uste, beste zenik, baina... A ber, barkatu, baina esken izikofonekin gertatzen zela, ez detela ezer ulertzen inoiz. Inoiz. Osea, mamuak oso gaizki auskatzen dute. Fatal. Osea, mesez, egin klaseak. Hil baino lehen egin klaseak. Aia, matxo maitia, mila esker. Emango dizugu... Amaieran egiten dugu sekzio bat, eta egingo dugu sekzio extra bat, non saldu zeik liburua berriro. Baina lehenengo, erantzun behar dezu, azkenengo, gonbidatuaren galdera, eta gero, utzi urrengo gonbidatuaren galdera bat. Aurreko gonbidatua, Eneko Garzia, Flop Kultura podcastetik, galdetzen du, nola eskutatuko zenuke gorpu bat? Begira, nik... Eta superpozik nauzuk erantzutea. Bai, nik zarantzari gabe, askotan pentsatu izan dut, zatikatuko nuke, izozkailuan sartu eta purka-purka mendira eroaten joango nintzateke. Behin Gorbeian utziko nuke hanka bat, gero ez dakite Piriniotan burua. Eta nola igo bizare Gorbeiara giza hanka oso batekin? Bueno, igual oin bat, baino hanka? Hanka, ez da igual amarki. Bueno, jendeak egiten du el Camino de Santiago, Etxe guztiarekin gainean. Pero beste bat utziko nuke txindokin, beste bat aurrela purka-purka, zatiak utziko nituzke Euskal Herriko mendi guztietatik eta inork lituzke lotuko zati guztiak. Horian ere movida. Ba, begira, eta orain podcasta guztiz izteko, mila esker etortzeagatik, saldu behar duzu zure liburua, urrengo gonbidatuari galdera bat uzten diozunaren batera. Baina beste bat, porque... Kriston multitasking egin bizu. Bueno, egin promoa lasai. Bueno, hau da nire liburua, hasta la potxola metenéis nik neuk idatzitakoa, nik neuk ere diseinatu nuen liburuaren azala, eta hemen barruan dauden hainbat diseinu nik neuk egindakoak dira ere bai, umorea, ostia txarra, analisi politikoa, danetarik dau liburu honetan, ja bigarren ediziotik gabiltza, flipante. Eta 15 eurotan saltzen dizuet, eta sinadura doainik. Asik jo que se peña, daukazue ez dakitein bat liburutegitan, eta zorrotz webgunetik ere eros dezakezue, beraz jo que se egin nahi dozutena, mi no me toques el coño. Eta zerri marot hemen? Utzi galdera bat urrengo gonbidatuari, ez daki zuzein den. Bale, ez dakit. Ez dakit norden. Eta bitartean, pentsatzen duzun bitartean utzi behar diguzu kanta bat. Bale. Sobrenaturala. Kanta sobrenaturala? Begira. Eta gomida como YouTubeen edo aurkezteko. Bale, asko gustatzen zait, ez daite beste gustatzen, baina interesgarria da La Santa Compaña, Golpes Bajosena. Vale. Izen politaka, entzugu, La Compaña Santuarekin usten zaituztegu mila esker etortzeagatik, eta mamuak ez dira existitzen. Ez dira existitzen. Liburuak ordea, bai. Bai, hori da. Agur! Eskerrik asko.